De la farronda. De la farronda. Y parral de ama. Hitz egiten hasi orduko, jendearekin eta zera gaia agertu eta ikusten nuen gure inguruan. Gauze, igun bat, igun, eta gite, are txarrago ez errete gaitik, ez da? Gurutekin, Jose Manuekin, eta gero txiardekin Donostian, lehenik, eta gero, jo, eta mintzatzen ginen berdin, eta desiatzen ari ginen gauza delbera. Jose Manu, Giardegik, Albizu gero, Iñaki Larramendik, eta hoiz, izan da guretako, arnaza, kristorena, ez da? Eta ordo, nitzegiten orduak, eta orduak, eta gure artean. Eta, bueno, horrela, horra, egun batez, bueno, ba, mila behatzeron berro eta mabian, maikan, eta ekin, hasi ginen. Bueno, netako beti erran dut, eta garrantzitsua dela, guk, eta ez zela orduan, eta orain, bera, jendeari jakin araztea izaitez, eta ekin gauza berbera zela. Gu nahi gabean nahi bat emozu. Gu zorik fase kulturaleko zerbait egin eta etxainaren erreazioa guztiz disproporzionala baitzen. Tarduan, elu ginen, azken finean elu ginen, zera, azken eta parado, militar eta parado, gu pentsatu ingenuen, baina asko lehenago. Banku baten dirua atara orduko, lehen aldikot, gaizki hartu izan zen. Gure herriako, gaizku, kontxo, ostia, zioten orduan, gure ordungo, zera, hombre, hay cosas que no hay que hacer, hori ez da egin behar, zera. Banko bat atrakatzea eta atrako bala eta kitxo, eta ez du gorreten ahal gure iautzerako eta gure askatazutarako dala, eta hori zizan, hasta petean, hori zen, kristoen, bueno, baina irugarren erako, horrenako jarenek jendea prezegoen. Ja, antxu. Behar bada denok ez, baina... Badira, gauza hainitz izan daitezke berden boran zera olako irautza bat edo olako kontu bat edo egiteko. Baina batez ere bi denboro guzian, etapa guzietan izan behar da. Eta hori zen propaganda eta dirua. Dien propaganda eta dirua. Nahi eta nahi ez, zera, atara behar dugu, non baitetik. Eta horren horrekin egin genuen zirik, bueno, agentzia, derako, bidai agentzia horrek eta. Dut, memento batean, zera, huts asko ukan dituen urte horietan. Etan. Eta orduan, nola gan, huts bate, eta gertatu, eta etak esaten duenean, batez ere militarrek, huts hori altzuen, edo altzuten bezala tapat zuen, edo beste zerbait. Baina bat ere, olako, pentsamentu gaizto gabe edo pentsamentu berekoi bat izan duena lehertzen polizako a los politikos. Olako kenkalditan, ni beti pentsatu
Eta erranduz, kurioso, biziki gainera. Ha? Olakotan, kinkali horietan, militar direnak, edo militar deitzen ditugunak, edo, kinkali horietan, darri zer diot, eh? Politikoagoak, azken finean, politikoagoak izan direla, militarak, eh? Politikoagoak izan direla, eta jokatu dutela, bestea baino. Batzuetan ez gara ohartzen baino, etxailaren kolpeak, nola esaten da, ba, a largo plazo. Beharra da, olako talako talako golpeak unka ditugu, eta bueno, al izan dugun bezala, eta etu gortik eta aurrera ez da, baina, eta, bueno, eta beste golpe bat, eta beste golpe bat, eta beste golpe bat. Azken zirean, ohartu gabe, ohartu gabe, dinot, ongi, etxaiak eramaten gaitu, bera nahi duen leku, edo ez behar da, ez behar nahi duen lekura, baina bai berak nahiko lukeen bidetik edo. Bai, zentzortan kikitzeko, edo morrizteko, ez da, imeste galera eta galera eta galera, morrizteko, bueno, ba, autobomba bezerako anterabide bat armatu ginen, baina egia da ez dugula eta kide gehiago edo askugutiago gatzen dugula, ez da? Baina pagatzen dugun zerrega iziarria da. Iziarria dugun. Bai, bai, hori da apur bat, baina erraten duk kasurik ez, erraten duk kasurik ez. Azken zenean, gero eta ozenago erraten duk. Gero eta ozenago, kasurik ez. Ozenago, kasurik ez. Azken zenean, teiatu gainera, igote naiz. Eta jote naiz, gaietan, gaiurra da, gaiurra da, gaiurra da. Eta handik, azten naiz, oiuka. Joan baten gana, etarnik, etarra zen baten gana. Baina, delako etar hori, azaretua zen, politikoki, nitaz. Eta erraten zuen, ba nirekin zuen, orduan, nire mezua, reteko mesedez, zera, zuzendaritzara, hau eta hau eta bestea, ez zuen transmititu nahi. Orduan noski, etak zuzendaritza, orduan ez zuen hartu nire mezua. Orduan, nik orduan, zuzendaritza manengo, eta ikuste maldi modu denbora pasada, eta nik esplikazioa gutxio, da bera, razional bat, espero dudara noski, eta ez dara heltzen, bueno, ba, arrapostu, memento bat jaitzen da, arrapostu bakarra izango zara, tiro bat eman horri eta. Orduan, noski hor, beldur izan ez dintaz. Zenta ni, eben leku alde, ipinezkeroz, hau, eskatzen diogu, esplikazio bat, eta ez duen baten, haizu, ba, bizarra gara, ondo eran duk. Ura zen momentua. Bai, uste dut, a posteriori, tal, eta, horban, bizik ongi, ulertzen diat, zein amorru bizia sortu zitzaion azaiduzi. Zein ta, hause ere eran behar dut, eta erraten diat, eta uste dut, behin baina gehiagotan idatzea dut ere. Izarra garaziko kontu hartan, inor, nik behar badau, batzutan,
laguntzaile zaiguzta, beste hizkuntza baten. Erdeaz errango nuke, si alguien se mojó, fue el PNV. Entre la izquierda abertzale y el PNV, de mentortan, gara zi, si alguien se mojó, ni zan, PNV, gu baino, gehiago, ustitu zen. Eta, bueno, eta zer nahi arma ustea, la ez ustea, edo dara da, denun artean. Eta, behin baina goiagotan, bera bakarrek, deoz, inori, erran gabe, eta kagitan du egin duena. Eta orduan, ni ipintzen naiz, zera, azaiu zen, azal barnean edo beste baten aieteko kontua erabaki hori eta hartu duen erabakien eustez da etaren bizi osoan hartu zera hartu izan den erabaki importantena eustez.